Viva Julen Spe! Kaixo! Julen, ongi etorri! Kaixo! Ondo? Arratsaldeon! Ondo? Bueno? Txartu! Ea ba! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Zeran? Ondo! Bueno, Julen, haupa isaioak gidatzen duzu, zure furgoneta ere bai. Furgoneta B karnetarekin gidatzen da. Umorea gidatzeko ze karnet behar da? Nik uste dut umorea asialza karnet barik, Bai. gero gauzi da karnetatatie, hor mundu horretan jarraitu izateko, ez? Eskiatu beto moldatzeko, ez da? Teatroetan hasteko nik uste dut B karneta bierdala. Bai. Show bat, zukidatxitakue, probaute, eta barre eragiti, ez? Bai, guk B karneta, guk bi bazuek karneta daukagu. Horrek ere zerbaitetarako balioko du. Bebe, bai. Aizu, Julen, umorean ere esaten da asko edo ia dena asmatuta dagoela, baina zuk furgonologia asmatu duzu. Patentatuta daukazu sistema hori edo? Hori zen da apur bat, masoka gauzi, ez? Nik azkenin niotena da nire bizitzan gauzak pasetie, gero horre zenatoki gainen zer konta bauki alizeteko, ez? Eta hori zen apur bat. Fortxau, zozer barrigarri segero konta bat izeteko. Hortako furgonologo, furgoneta bat ezartu naz. Ona. Moregia asko esaten dute, ez? Bakoitzak bere gauza kontatzen dituela, orduan bizitza apala lasaia daraman pertsona batek ezin du umoregia izan, beti gauza gertatu behar zaizkio, ez? Gero, bau, gentie, lan imaginazio gehiago dekol zanak, ez? Eta holako, beste mota bateko komediza topetan dauela. Nire kasuen da gauza paso bierriataz, gero hori kontau eta listo. Podere kreatibo txikiseko, Bueno, itxegin dezagun telebistaz, gaur gauean izango da bigarren saioa, ETV binduzu, haupai saioaren atal berria, gaur iluntzean. Zer aurreratu dezakezu? Ametxei buruzko kapitulu da. Ametxei buruzkoa? Bai, eta azkenin nitxat oso kapitulu bereziz, ez? Ni azkenin Bartxona junintzen furgoetan bizten horretako, nire ametxa bizteko, ez? Zala humorez biztie, o komedizaz biztie, gaur lortuot, oina horretaz bizinaz, baina momentu horretan ez, eta zelan amets bateko zunien etortzen den beldurrek, inseguridadiek, lortuko, ez do lortuko ez, eta landa behaurria botetie, eta gaurko kapitulu nolako kasuek ikusiko guz. Gentiek lortu dauzenak, beste batzuk beldurre hauki da bena ez da bela lortu, eta amaieran agian olako ametsuen bat beteko da, asik hori ikusi behar. Hori ikusiko dugu orduan. Aizu, eta zutzartzara, gidoiari jarraitzen dion horietakoa, ala gidoilari eta paso egin eta ateratzen zaizuna. Freestyle. Azkenien programa honetan niogune da apur bat, seguro egun bizi ez, eta guroten bizi hori holan emonda. Gidoilari zeninaz, beste lagun batekin, zuzendari zeninaz, beste lagun batekin, eta hor... Guztia beste lagun batekin. Bai, lagune oinga lagunek, profesionalak dire, ez dire lagunek, profesionalak dire, baina gauzia, adibidez, gehi baten iratxite neukon, baten etxea jutie dutxetan, eta gero bide horretan erreka bat ikusten eban, eta hau grabauku, errekan gurenaz baina hau, eta hori da gertzen dana. Así que beraz da, gidoie bizitzan dau, da jakin bida ikusten. Bueno, ikusiko dugu gaur gaueko programaren aurrerapen bat? Bai, Begira, hauxe da, gaur gauekoa. Los sueños no están para cumplirlos, sino para perseguirlos. Muy bueno. Que luego ojalá se cumpla, ¿eh? Pero la cosa es, cuando tienes un sueño, ¿no? Que tienes algo que te gusta, ¿qué más esperas de la vida que tener algo que te mueva? Yo quería ser ciclista del Tour de Francia. O sea, yo siempre lo he defendido eso. Yo no tenía expectativas de ganar una París-Roubaix o una Itzulia ni nada, ¿no? Cuando era crío yo quería correr el Tour. Entonces, bueno, joder, los sueños al final se cumplen y en mi caso pues puedo decir que sí. ¿Tú crees que si organizamos una exposición con todos los cuadros que tiene ella, le haré ilusión? Uy, le explota el corazón y a mí también. Buah, eso es otro sueño más, es casi aparte otro. Beraz gaur gauean ametxei buruz, ametxak egi bihurtzeari buruz, gaizakon asko landu dituzue bidean saio hauetan, gaixotasun mentalak ere bai, ez gaitasuna, amatasuna... Sexualitatea bai... Ze ikasi duzuzuk bidean? Asko ikasiot. Batez be, nik azkenien esan bezala gioienik o laguntza ziot, baina nik barruen dekoten inkitute horietaz, ez? Horretaz basaunaz. Eta azkenien prozesu honetan ikusiotena da bestiek bebai zelako ikuspuntu edekien gaio horiekiko. Eta nintzat izen da, hau azkenien da programa telebistan ikusiko dela, baina telebistan gauza botetan da, eta noiz bukatuko da, aztuko da, ez da aztuko, baina nik bizioten prozesu hau lortzeko, hori izango da betiko geratuko jatan ikastaro bat, ez? Eta horretaz ja oso harro eta oso pozik nau, eta ezautu duten jentia, eta
Bai, programan ikusiko den historiz hasta esaten diren gauzetaz, ez? Nik uste bat-emati eltsen baiako, ja horrekin posik ongonaz. Bueno, azken finean, zuk esatu duzuna orain zuriari zaizu hau gertatzen, baina noizbait norbaiti zerbait gertatu zaio eta hori zuri kontatzen dizu eta protagonisten ahotik entzuten denean zerbait horrela ikasten dira gauzak. Bai, gaina hori apolitia ez, azkenien programa honetako jentie ez dire aktorak, bez ez dire nire sari sozialetako jentie. Osa, eta nintzat bai ikustie nire sari sozialetako jentie bere etxeko dutxak zabaltxe, bere etxeko lavadorak eta eskuntza horretatik gero barruen deki esan sekretu gauz horiek nigaz konpartitxe ez, eta telebiztai konpartitxe, nintzat izen da oso prozesu polite eta asko eskertxo du bai. Joseba Beloki ere zure sare sozialetako... Bai, Joseba Beloki. Ez ginen, ez hau txen programan agertu horretik, sare sozialetan bakarrik. Eta gehiago ere, bai, Mikel Bezga, Xabi Osa, jende haundi ezagutu duzu bidean. Da, netatik, haundizek bai hori argi aukiotena da, eta azkenien dauz perfil batzuk igual famato bekirenak, baina programa honetan danekin tuatuzko konbertsazioek aukioguz, ez? Belokik deko bere bidie, bere prozesue eta hori irakutsi ozta, Mireia dala kapitulu honetako protagonista bere prozesu auki eta hori irakutsi ozta, eta nik uste azkenien nolako konbertsazioek bihotxetik bihotxera direnien, eta egiz esaten dana, orduen da hori gauza politeta mozin beltzen da momentu, ez? Eta zu humore gilea zarela kontuan izan da, humorezko bakarrezketak egite dituzula, gai sozialak lantze dituzu, programan ikusiko dugu humoretik ere badu edo... Bai, gara, nik txoratuten abela hori ikusiko da. Furgonetan noi erreka baten baina, jentien etxea jun labadora ipintzen, dutxetan, humori hor dago, ez? Nik esatet, niretzat humore gile izeti ez da profesio bat, da bizteko modu bat, hori integraute dekot. Eta horrek ez dago gure esan, niretzat humorie da, hori, akitude bat, ez? Gero gaiekiko dekozun mentalitatio ikuspuntue da beste gauza bat, eta nik azkenien horako gauza txerizuek berez, soziedade bezala txerizu ikuste duguz, baina nire ustez ez da tema tabuik. Nik da gauzak errespetuz eta egizez berba inde, berdin jata sexualidade zitie berba, maitasunaz, amatasunaz, gauza errespetuz eta egizaz berba inde, eta humoriaz noski, laneta zitxegin alda, tabu barik. Eta gaur gauean ametsei buruz arituko zarete, ametsak gauzatzeari buruz ere bai, eta norbaitek gauzatuko du bere amets bat, ze Jolandarekin surfe egin duzu. Bai. Beti programan dinamika da hori, ez? Azkenien niri reto bat proposatxo hostie, dutxan truke, reto bat, nire iso ere monbiote, ez? Hau hartu emana da. Eta gero programa horren amaieran, ni bidien zier, furgonetan itoten bidien zier pertsona ezberdinek ezautzen duaz, eta gero danak elkartuz, azken amets hori betetxegu, ez? Lehenengo programan Jolandan kasu izin zala, hemen ikusten dana. Surfean, ez da, aritu zen? Bai, surfean aritu zala, hori sorpresa hori montautxeuen. Zer irakatsi zizun zuri Jolandak? Asko, Jolandak asko. Azkenin be bai, zelan, berak esatu ez dana, ez? Diskapazitatie, esaten da bezala, askotan ez dauela zure almenetan. Sino bakoitzak gero kanpotik ipintxo txuten medioetan, ez? Azkenien, Jolandai etxe emoten aukera, iteko gauza asko, berak algo basanakin, ez? Eta hor, iban kritika hori nire ustez, nire begizo bai zabaldu ostazan. Así que, eta ber, gaurko ametsen kapituluen bai, amets bat beteko da, bai. Amets bat beteko da. Hor erakusketa bat ikusi dugu, irutu zaigu, ez da? Horrelako zerbait. Bai, spoiler asko ez dut ingo, baina ez dakiko nion ondo, txartu urtengo, hori gauzie beti dago. Edo agian aldatu egingo duzu, oraindik ere, ez da? Ojo, igual gaur arratxaldien zoze rabauko eta hori goko, ez? Spoilerrik ez, baina zeri buruzkoak izango diren urrengo saioak lehen pistaren bat eman diguzu, baina beraz, osasun mentalari buruz arituko zarete, zeri buruz gehiago. Izango da sexualitatea dugu, hori amatasune, aitatasune, gero be vida nómada, hor Jon Plazaolakin eta buelta asko mondaben gentiekin kapitulo politikeratu jaku bai, tercera juventud, tercera juventud, hori pulso, nire etxat asko guztabia eta... Bai, zuen baino jente, gu baino jente sarraue, Osa, gu nion gau, primera juventud gaurko nion. Gu lehendik lehenbizikoan gaude. Eta zuk beteko zenuen ametxen bat, zuk ere ametxen bat bete duzu? Ezin dugu esan, baina, zuk zuretzat ikusiko dugu agian bete baduzu nahi duz, baina zuk bete duzu? Nik ja programa obinde ja amets bat bete. Eta hau benetan esateot, nire txat hau bitie prozesu bat izen da. Azkenin Bartxonan laburte segonaz furgoetan bizten, eta horri benetan. Nik azkenin nintzen Bartxolona,
komiko izeteko, amets hori beteteko. Baina gero prozesuen, lortu nebala, estenatoki gainien show baitie, pentsa honeban, eske benetako showa bizitzan dekot. Osa, gentiekin ineman relazioek, eta zanean, hemendik programa gurotin. Eta hor, urtazko grabetan eta idazten egon da gero, lortu got. Asi, berez, programa hau nire amets bete horretatik azten da, así que... Ongi. Zure furgonetak esan dugu, 4.985 kilometro dituela. Zenbat geratzen zaizkio? Hori bakizu. Nik bidai bakoitzen ja sufritzen, oie. Bai? Dardarkan, oie, egunero txibat ezberdina eta gertxia eta. Bai? Baina ja horre asko lagundu ozta. Ez que nion ja aberixe bat pasean ja tenien, jazta. Problemas del tercer mundo, ez? Así eran gogoratzen azor, beti, furgoneta aberiz haute eta, grua iseringo, toin bolua berandu helduko naz. Onja da, besta aberixa bat. Grua, soy otra vez, ja holan, batira bidintxalta. Eta, baina espero asko geratxo ninen, Boluek baiko azudan baikot herri askotatik monologuek iteko plana, así que aguanto biko ezta, bai. Ja. Eta galditu izan zarenean, zenbat aldiz erabili duzu hori gero txiste egiteko edo monologorako askotan, ez? Nik izatez, tengo positividad enfermiza. Jazkenien, Arreira. ero zer gauza pasaute, venga, humorerako. Bai. Bueno, orain geldialdi txiki bat egingo dugu.